Bueno, bata besteari begira jartzea nahi genuke orain. Bertso edo kopla bakoitza bota ondoren, pauso txiki bat aurrera egin behar duzue bakoitzak. Elkarri aurpegira begiratu, eta lehen farre egiten duena galduko du saioa. Honako hau duzue gaia. Nahi beste kopla botatzeko, batek farre egin arte. Kontatu dizuete, joan den urteko kopla txapelketako finalean, hemen dauden bi bertsolarik txapela erdibana egin behar izan zutela. Uraize batzuekin moztu zuten, ez zirelako gai nor zen irabazlea erabakitzeko. Orduan saia zaitezte aurrekoari farre eragiten. Mesedez. Gaia da, farre eragin behar diozula aurrekoari irabazteko. Esan dizutelako joan den urtean, txapela erdibanatu behar izan zutela. Eta txapel erdiak ez du bururik estaltzen. Lehen hasten denak badu aukera gehiago besteari farre eragiteko. Elkarri begiratu behar diozue aurpegira, bestela galduko duzue. Orain gu gaude bata besteai, ikusiaz aurpegia. Neri ainara ez dit inporta, nahi bazuzutzat erdia. Pauso bat. Zure begitara begiratuz, eutxi algara eztanda, doinu erromantiko hause bai, oso aukera txarra izan da. Orain gustora egongo ginen, bakarrik gu jaten pipak. Nabaritzen da gure begiek, ateratzeitu etxispak. Noiz arte egon behar dugu hola, non ote dagoen muga. Azkenean pasa behar duta, beste aldera zure burura. Ez jarri orain urdurieta, pausoai ez egin uko. Pixkat gehiago hurbilduz gero, ez zaituta askatuko.
begiratu ea far egiten duten, Far egin behar dut zuri begira, etorkizuna daukat beltza, baina zure aurpegia ikusiz, hau ez da batere erreza. Aurpegi hori neri begira, ezin egon serioago, agian nola jarri ezkero, dio gauder osoago. Bueno, trampa egin dizuet. Eta orain lehenengo ariketak ere balio zuenez, mintxok puntuak bilduko ditu. Eta ikusiko dugu, ea benetako berdinketari dagoen edo ez. Zeren bigarrena garbi dago nork irabazi duen, parrerik egin ez duen. Bueno, aurten ez duzue txapelik erdibana egin beharko. Ozta izan bada ere, gure aurtengo txapelduna Aitor izan baita. Txalomero bat, erabiltzat, eta baita bertsolari guztientzat ere. Orduan bukatzeko, bertsolari bakoitzaren agurra entzuko dugu. Eta eskerrak eman nahi dizkizuegu guztiei etortzeagatik. Abai, txapela. Nikmin, jarri osuzu. Nikmin, jarri osuzu. Ega, jarri. Ega, Nikmin. Bien, jantza. Ega, jarri. Hau ere, nork far egiten duen lehenago da. Venga, altxabia. Venga. Apa, venga, venga. La toste. Dia. Ahí está Chosat, Osongi ematen dizu, ta zorionak Aitor, zorionak Barainain, ta urte luzez egon zaitezte hor.
Gaztetxean kantatzeak 11 abantaila ditu, zeren hemen abesteak gu denok gaztetzen gaitu. Barañango berso eskola eskuinta ezker, bersolarien bila bazterrik bazter, hau antolatzeagatik zuei mila esker. Badugu kriston zortea, bertsolaritza maitea, gaurko farreal gara denek alaitu didatea astea. Denokin du kanta, ta saio amaituta, poto bat. Denokin du kanta, ta saio amaituta, potoren bat egon da, baina hori ez du ba inporta. Jende ugari dago txapelketa atzean, esker mile guztiei, gustora egon gara gaztetzean. Gitarra bajo eta trompeta, haze musikari banda, eta zuek orten atxalotzen, benetan plazer izan da. Gaur konsentitu gea etxen bezela, zuek jarri baituzue giro itzela, antolatzaientzako nire txapela. Gaur konsentitu gea etxen bezela,
zuek jarri baituzue giro itzela, antolatzaientzako nire txapela.